Hasi garela ja programarekin, Oskar, ez dakit zaren. Ni gaintzan sortua naiz bai, eta, gaintza txiki xamarra galditzen zitzaidan. Iruñara joan nintzen interno. Heidiren munduetatik rock and rollaren mundura. Hasieran izutu. Zorionez, helduleku garrantzitsu bat bertsolaritza izan zen. Gero magisteritza musikala egiten. Bai, hori da. Jarraitu du batukada egiten, aurra animazioa egiten. Hemen gaztetxean hartu genuen gaitasuna taldean lan egiteko. Gure ametsak gauzatzen joateko. Erabaki nuen nire buruari konsulta makrobiotik bat oparitzea. Eta nire gorputza eta nire emozioa goiti bera aldatu ziren. Musikaren aitzakia da nola lagundu aldigu gure barneko emozio horiek ateratzeko eta kontakt improvisazio bat deskubritu dut eta honekin nago benetan maite nindua. Ikutzeko modu asko daudela eta gainera defizita handia daukagula ikutzeko. Ari naiz Euskal Herriko hiztegi emozionala egiten eta nola esaten da Euskal Herrian asko maite zaitut. Japiska gehiago! Japiska! Oskarrekin edo zer gauza, Begira nor daukagun gaurkoan. Gaurkoan Oskar Estanga. Oskar Estanga eskurdia esan beharko dugu, bazpare. Anaitxo bat badudalako Euskal Herrian, Bai, Euskal Herrian badago trikitrilari bat Oskar Estanga dena, baina ez hau da, Oskar Estanga artista esango dugu, sortzailea esango dugu. Parte hartzailea eta investigatzailea. Investigatzailea, gaur ezagutuko zaitu guzu, Oskar. Ni pozik zerbait. Lekunberrin gaude, baina esan dugu, Oskar ezagutuko dugu, baina sukaldean. Arituko zara sukaldean, gainontzekoak bezala. Horixe, pixka bat, sukaldean aritzea ezinbestekoa da, bakoitza bere modura, baina hori ezinbestekoa denez, aldudan bat egin dut. Bai, sukaldean aritzeko behar ditugu elikagaiak. Bai. Erosi beharko ditugu? Lekunberrin zorionez, dauzkagu elikagai emaile onak. Bai? Bueno, horiek ezagutuko ditugu. Eramanan azazu, venga. Guazen. Venga, guazen. Ya está, hamburguesa listo. Lehenengo zatia listo. Orain falta ditugu barazkiak. Barazkiak. Bueno, zaingo ditugu seitan hamburguesa hauek. Eta ensalada pixkat egingo dugu orain udaran, fresko. Udaran, hori da. Orain udaran, gero... Bueno, ikusten duena gauzkalo. Udaran. Eta... Hasi garela ja programarekin, Oskar, ez dakit zaren. Venga, a fuego! Venga! Hori, bertsolaritzaren ezaugarri nagusi bat da, improvisatzen dugula, dena prest dagoen orain momentutik. ere improvisatu behar du. Baino dena prest dagoen momentutik. Eta prest dago? Dena bentura. Mira, Ander eta Xer prest ditugu. Gure beste plan orokorra prest dago. Eta gu ere, orduan, venga, hasi gaitezen. Asier ere prest dugu bazpare. Asier da hemen Katagorri elkarteko gure laguna. Ni prestatu behar du. Beraiei esker gaude hemen. Bai. Prest daude, Asier? Bai, jazta, venga. Alako legu zoragarrian gainera, Lekunberriko bihotzean. Lekunberrin gaude. Lekunberriko kultura gastronomikoaren eta gastronomiaren inguruan, kultura ere ez, elkarte berria da Katagorri. Eta, baiz zaintzen dute... Ditu bazkideak, aipatu digutenez, hor 80 bat edo inguru badaude, osea que... Bai, herrian barna gintzen alako lanketa handi bat biltzeko, eta, urtero egiten da jateaz, beti dago prest festetan gauzak egiteko, eta gero urtean behin bertso afari bat egiten dute, ekintzaz... Eta prest daude guri
sukaldatzen usteko, osea, eskertu beharko diegu. Irekiak orotarako, jan motei gainera. Zure oso irekia zara. Bueno. Horregatik deitu nizun. Seguro Oskarre kontatzen dizkigula gauza pila. Bueno, kontatzea ez da arazoan ere. Hasi zait lanean ja. Bueno. Sukaldatu behar duzula. Badakizu hitz egitean eta gizon, ez dakit gizon edo emakumea den, baina ni sartzen naiz eskema horretan. Bai. Bi gauza batera egitea kostatzen zait pixka bat. Bueno, zu lasai, zu etxean bat zeunden bezala, eta ni ere etxean bat nengoen bezala, einen dut. Bueno, esan duzu Lekunberrin gaudela. Lekunberrin gaudela. Baina zu gaintzan sortua zara? Ni gaintzan sortua naiz bai, eta, gaintza txiki xamarra galditzen zitzaidan. Bai? Bai, bazkenean herri txikia da, Kenduko dut ja. Bai. Gero beharko dugu, baina... Baina gaintzan eman dituzu zure nera bezaro arte bintzat, esanen nuke iaia atera gabe, Iaia atera gabe, eta han behiekin, eta belarretan, eta iaia atera gabe. Baserri giroan, hasi izan zara. Labana utzi dut. Hemen utzi duzu txiki bat, ez dakit handigoa behar duzu. Handixagoa behar duzu. Kontuz! Eta bai, 14 urtean, eta, zerbait gehiago falta nuen, ez, ni beti negoen nire liburuekin, eta nire ipuinekin, animaliak, maite nituen. Izaki bizidun bezala, baina haiekin lan egitea eta beste, Ez, hori ez zenun maite. Eta orduan erabakitzen duzu, zure ikasketak Iruñan jarraitzea? Bai, pixkat... Gaintzatik, ezin zinen etorri adibidez Lekunberrira, ez, zuzenean hiriburura. Beira, kontua da, ni nerone, Tolosara joan den nahikoa izango zen, ez? Ez ditzen nire oso aventurero ere ez nintzen. Baina, etxean esan zuten, hemen gelditzen baldin bazara lana egongo da, eta etxeko kontuak, orduan Iruñara joan nintzen interno, eta izan zen... Jarnetegi batera! Izan zen, diren munduetatik pasatzera rock and rollaren mundura, golpe batetik, ez? Nieblari gabe, aionari gabe... Aionan gelditu zen, herrian, eta niebla niri jarri zitzaidan begitan, joan nintzenean Iruña hartara, ez? Ze topatu zenuen, Beira, herrian, 14 urterekin joaten ginen herriko plazara, fandango, Ariñarin, behin batian Loyolan, Eta Iruñera joan eta zeuden los rappers, los pijos, los punky, los borrokas, eta... Oskarre, zegintzen, izutu edo maite mindu? Hasieran izutu. Asko izutu nintzen gainera, ze, gu herrian oso... zeintzek ginen, eta gutxi gora bera, herrietako bizita beste bazen, eta gauza gogorra bazen, Gainera barnetegi batean zen den. Mutilen barnetegi bat gainera, orduan gogor xamarra izan zen hasieran, baina, zorionez, nire helduleku garrantzitsu bat bertsolari izan zen gara. Hasi nintzen Beteluko eskolan, eta gero han bertan Manu Gomezekin, eta Iruñako bertso eskola egin sortzen. Baina zu bertxotan, bertso eskolan hasi aurretik, okerrezpa naiz, zure gaintzeko bizilagun batekin ere aritzen zinen. Bai, horrela da, lehenengo... Ari entzuten eta bertso zarra... Eta ari grazia egiten zion nik ere kantatzea, eta nire pila gustatzen zean... Eta harreman politia zenun zure bizilagunarekin. Bai, eta esan ezagun gaintzan, ni dantzari izan nahi nuen, baina etxean aita berezik ez zuen ikusten, hori denbora galtzen zelako. Dantzari izan nahi zenuen? Bai, txiki-txikitatik. Gustatzen zitzaidan. Baina, kontua da, bertsolari izan zela gure herrian baimenduta zegoen arte bakarra, esan dezan. Egiten zuten babesteko. Zer egin behar duen gitarra batekin, zein behar duen dantzari izan da mesedez. Gero, lan dezente bat duenean, egin lan dezente bat, klaro. Bilatu duzu lan dezente hori, bainik ez? Bai, eta da justo lan dezentea ematen ez zuen horrek denak, azkenean bukatu du lan dezentea izaten, ez? Eta hori da gure garaien magia, ez? Orain dela urte batzuk erokeria bat zena, gaur egun badu zentzua, ez? Zuk esaten duzu zure aitak bere garaian, zuk dantza ikasi nahi zenuen, dantzari izan nahi zenuen, eta zure aitak ez zuela oso ongi ikusten. Gaur egun, pasadira urte batzuk, 14 urte zenitunetik, gaur egunera pasadira batzuk. Bai, pasadira. Batzuk bakarrik. Eta ongi pasatua gainera. Eta orain, aldatu da egoera hori, pentsakera hori? Bai, izan dezagun, nik, gero magisteritza musikala egin. Bai, hori badakit, bai. Uztartu nahian, afizioa eta formalta zen zerbait, bai. Baina jarraitu dut orduzkero estiza, batukada egiten, aurra animazioa egiten... Gauza pila bat egin dituzu? Azkenen, ustez da jendea eta jendearen animoa lantzeko ekintzak. Musika horretarako da, antzerkia horretarako da, telebistare honetarako da, ez? Azkenean mugitzeko barruko gauzak. Orduan, ematen zuen aerokeria bat zena, azkenean bizitza irabazteko modu bat izan da, eta inguruan mesede egiteko ere eta modu bat izan da. Orduan, etxean
horretaz ohartu direnean, eta ni neu hartu naizenan horretaz, Claro. bueno, izango balu lan normal bat, bueno, lasaiago geundeke, baino, hau ere gure garaintzako deskubrimentu bat da, ez? Pentsatzea, zerbaitetarako balio duela barne gauzak mugitzea eta horien inguruan lantzea, ez? Pixkat atzera bueltatuz esan behar dut, Lekunberrin bizitzaren arrazoi nagusietako bat izan zela, ona hasi nintzela etortzen, hemen gaztetxean jende gaztetxea zuretzat ere izan dela momentu berezi bat. Izan zen ere benetako unibertsitatea. Magisteritza egiten nuen bitartean hemen lantzen genuen, eta hor hartu genuen gaitasuna taldean lan egiteko, gure ametsak gauzatzen joateko. Eta desegiteko ere, bai. Desegiteko ere, eta eginda puskatu, baina hori horrela da bizitza, ez? Bai, horregatik. Bai. Baina gaztetxean bai aurkitu zenuela zuk esaten duzu guzti hori, ez? Benetako unibertsitate bat, eta hori izan zen errealitatea aldatzen eta sortzen hasteko modu bat. Beira, kontzertuak egiten genituen opaketak, egiten genituen gauzak, gero etorri zen bakalauaren moda ere, DJ fase bat ere izan nuen, eta gero hasi ginen egiten halako hausnartzen ere kulturaren inguruan, bai? Eta hausnartzen alkoholaren kulturaren inguruan. Ez, Euskal Herrian badaude gauza batzuk ematen du oso zaila dela kuestionatzea, eta bat da alkoholaren kultura, iraultzarekin oso lotutako horren askotan, ez? Baina han hasi nintzen sentitzen fase batean nola askatasuna ematen digun horrek, ez? Parranda batera eta erotu eta nola nahiko kartzela bihurtzen zen ere neurri batean, ez? Eta nola osasuna ematen zigun horrek ustez edo askatasuna, gero faktura handiak pasatzen zituen, ez? Ekonomikoki, fisikoki, orduan joan bertan hasi ginen alkoholik gabeko gau bat antolatzen, ez zuten arrakasta asko izan momentuan, baina hura ere izan zen denarekin esperimentatu eta probatzen, eta ondorioak ateratzen hasteko garaia, bai? Garai hartan egin zenuen, eskizu balduzu abesti bat, ez dakit handitan zer izan nahi dudan, baina gero bukatzen duzu badakit, nola da? Handitan zer bizi nahi dudan. Hori da, zer bizi nahi dudan. Garai haietaz ari gara? Ez, pixka beranduago. Ondoren. Bai, han oraindik ez nintzen hasi, nire arazo handietako bat izan da gauza asko egin ditudan ez beti batera, baina naiz inoiz batean zentratu asko. Orduan, kantuena eta gitarrarena beti izan dute martxan, baina, orduan oso polita zen musikarekin Euskal Kantu Txartelketel, kantu zaren elkartean nengoen orduan lanean, eta Lekunberriko koroan kantatzen zuen talde batekin, gero harako hasi ginen kantak egiten, eta hor, nik uste dut, oraindik nire ez ditzela atrebitzen kantak egiten, eta beste batzuekin egiten dituen, badakizu horrela tapatixeagoa pasatzen dela. Beste batzun aitzakian. Esan dugu zer egin behar dugun, zer sukalatu behar dugun, ez dugu esan, ez? Seitan, ez? Esan diazu, ez dakit esan diazu niri edo gainera. Zuri esan dizut, baina igual komeni zaigu esatea ere, zer egin behar duzu, esan. Seitana, eta Lekunberrin bertan erosi dugu, plazako dendan, normalean alako plaka batzuk izaten dira, bertan ez zegoen plaka hori, baina hamburguesak, orduan ego diogu sofrito pixka bat barazkiekin, eta hamburguesa batzuk. Eta urretik pixka bat sartzeko, bengo dugu tomaten salada, errex bat, eta sukaldean niretzako ere badu, hainbeste gauza erkin egon da, sukaldeari ere bizitzan ez dio denbora gehiagi dedikatzen, oinarrizko batzuk egiten ditut, goserik ez pasatzeko eta dependentziarik ez edukitzeko. Ez diozu sukaldaritzari denbora asko dedikatzen, baina elikadurari ematen diozu bere garrantzia. Bizitza mota honetan, ikasle bizitza eta gero farandulako bizitza, anta hemen, tabernan, ez dakizer, eta nire nabaritzen nuen, ez duela ongi jaten eta zerbait egin behar nuela horren inguruan, bai. Eta, 30 urte nituenean, erabaki nuen ere buruari konsulta makrobiotik bat oparitzea. Eta hemen Lekunberrin egoitz garro dago, orduan joan nintzen beraren gana, proposatu zidan 2 hilabetetan egiteko halako planin bat, eta nire gorputza eta nire emozioa goiti bera aldatu ziren. Gorputzak eta emozioak? Gorputzak eta emozioak, bai. Elikaduran oso lotuta dago emozioekin ere, nintzen ere esperientziatik. Alegia, parranda nahi dugunean, txuleta hon bat jaten dugu, eta txuletak ematen digu, eta alkohola, eta baina egoitzeko songideon bezala, gin edo kanporaka den guztiak gero
behar du bere jan Jan. edo barrurakoa erikatzeko, alegia parranda bat egiten dugu oso jil, orduan gero oso jan gelditzen gara urrengo gunean, ezta? Ja, ajea deitzen zaio, jan horri. Alegia orekatzea, ez? Oso gora bagoaz, gero bera Bai. baina hori denean pasatzen da, bai? Orduan halako elikadura orekatu edo lasaixago bate hartuta, lortu nuen, bueno, azteko 7 kilo olako zerbait galdu nituen, txikitatik nituenak, hori gozazala izan naiz beti, nik uste dut ere, pixkat nire penak alaitu nahien, txokolateak ez dut faiatzen, Batez ere etxean saiatzen naiz edo nire eguneroko bizitzan garbi jaten eta orekatua jaten. Horrek aukera ematen didalako, kokatzen naiz nire orekan esan ezagun eta gero bat, eratzen baldin naiz hortik, lasai desorekatu naiteke pixka bat, Elikadura alde batera utzita. Bai, ez dakita honditan zer izan nahi dudan. Hori utzi dugu hor pixka Bai, zintzilik. esan dizut hori, bai. Bai, hori bertsolaritzan saiatu naiz dexente, eta bertsolaritzan musikarekin. Zuk eman diozu bertsolaritzari, edo landu duzu bertsolaritza, bai txapelketetan eta Nafarroko txapelketetan ikusi zaitugu maiz. Baina bertsolaritza uztartu duzu zure musikarekin ere bai, eta egin izan dituzu bertso saio musikatuak edo... Nik uste nire ezaugarri nagusia izan da bertsolaritzan ez gehiegi sakondu, baina sakondu dexente. Musikan ez naiz gehiegi sakondu, baina dexente sakondu dut. Orduan, ohartu naiz bat, ze garrantzitsua den tonoak errespetatzea, bai mutientzako eta bai neskentzako. Bi, ze garrantzitsuen erritmoak ere errespetatzea, batzutan bertsolarien arazoa izaten da melodia eramateko ez dute arazorik, baina erritmo aldetik fisikalidadeak ez die gehiegi laguntzen, baina da gehiago duten apuroa, gero pixkatuzten badira eramaten dutelako, Orduan pixkatolako gauza batzuk landutan, eta gainera gaur egungo bertsolariak nik uste gehienak landu dute musika, ez daukate halako beldurrik, orduan oso arraixa dut Jon Martin, Txaulekue, Beñat Gaztelumendi, Oian Iguaran, horrelako bertsolariekin egitea bertso saio musikatu kalitatezkoak, eta diot kalitatezkoak improvisazioa erritmoarekin doanean, improvisazioan erritmoa mozten denean musikak pixka galtzen du, baina holako lau gauza ohartzea izan da nire lana, eta ongi... Eta ongi moldatu dira, zuk aipatu dituzun bertsolari hauek adibidez? Eta gehiago, ongi moldatu dira, eta batez ere nire... Eta publikoa? Publikoak eskertzen du agian, beste bertso saio... Botako diotoni... Osa, nik hitz egiten duan aldiro mozten dira zu, Markat, Ez que, iruditzen zait, bezala garrantzitsua da elkarrizketa, baina garrantzitsua da errezetak. Lasai, zegoeta behar diozu da? Hau ekarrik soja salsa, buskate gatzaren ordez erabiltzen duen zerbait da horrelako gauzetarako. Vale. Komentatzen nizun, publikoak ongi hartzen ditu horrelako saioak. Beira, esango nizuke, hor sortzen den galdera bat da, askotan galdetu izan behatena ematen du, eta puristei igual ez zaiela hori gustatzen, nik esango nuke, berezik, gustatzen zaiela noski, badelako bertsolaritzaren improvisazioaren beste aldagai bat. Esan behar dut, beste ezaugarri bat horrek ongi funtziona dezan dela ez oso bertso luzeak egitea. Bertso luzeak egin behar direnean asko pentsatu behar da beste joskera mota bat da. Koplak, bereziki kopla bi edo hiru errimakoak erabiltzean hor bizi joan daiteke. Eta gainera oso argi ikusten da improvisatzen ari dela, ideia oso freskoak direlako. Gero, ibiltzen zara ere bai, bertso eskolak ematen, gero lankurekin ere bai, bertso... antzerkia ere bai, eta bertsolaritza antzerkia uztartuz, eta egin dituzu lanpila bat, bertsoa, antzerkia, musika, zure ezagutza guzti hauek batuta. Bai, bata besteekin nahazten, eta hori baten eta bestearen ezaugarri horiek hartuta kalitatezko gauzak sortu nahian, azken aldian manabil ere bertsozale elkarteak materialgintzan ari da apostu handi bat egiten, eta bertsolalekoetan egon nintzen kantuak grabatzen, eta orduan orain materialgintzarako ere grabaketak egiten nabil bertsolari askorekin, gero material hori gelitzeko txukun eskoletan landu ahal izateko, eta hori, gauza asko egiteak ematen du tragediak harri dezakela, ez dalako espezializatzen ez da batetan, baina aldiz ematen ditu alako aukerak ere, eta bezakit, jendeak igual oso argi edukiko du, ni gitarrista esan nahi dut eta gitarrara dedikatzen naiz eta beste ezin dietu egitatu. Nik
Momentua bizi duzu. Eta orain ikusten du perkusioa, eta nire ikusten perkusionista, orain ikusten dute antzerkia, eta nire antzerkia. Batukadan ibili zara zure, bai? Aipatu duzula uste dut, gainera. Bueno, urte asko gainera. Eman dituzu tailerrak, ibili zara batukadan, egin duzu perkusioaren inguruan. Nik kalea hor, behin da berriro, ez? Da, bueno, hemen lokun berrin ere, hori talde de xente, eta kalean, da, bai. Egintzen duen ere bai, badago Sakanan, nola da, mila kolorez? Bai, mila kolore, bai. Mila kolore da, ezta? Mila kolore, bai. Hor batzen dira, Sakana mailan behar bereziak dituzten haur batzuk. Hori da. Eta beraiekin musikaren bidez, egin zenuten oso proiektu politare, bai? Bai, beraiekin batukadatxo bat egin genuen. Eta bai, aukera asko ematen delako, bueno, batukada iraultza handi bat izan zen, ez? Hori, azkenean musikaren aitzakia da, nola niretzako bintzen, nire ikuspuntutik ez hain beste gauza oso tekniko bat egitea, baizik eta nola lagundu aldigu gure barneko emozioiek ateratzeko, elkarlanean aritzeko, sentitzeko, ez, bizirik nagoela, indarra dudala, adierazi naitekela, orduan haiekin zoragarria izan zen eta gozamen ez festa horietan, ez, baten ginen nerabeen aurrera, erritmoaren kontzertua beste kontzertu bat zen, ez da ohituta gauden kontzertua, alegia baina elkarrekin sortzen genuen zerbait eta nerabeak egoten ziren, baina begiak horrela, ez? Ateratzen zen Josu, eta zen... Badu kriston indarra gainera. Zoragarria zen, orduan horrela ikusten da hori, ez? Bueno, nire aldarrikapen bat ere bada artista herrikoiaren kontua. Nik uste hau dela herriko plazaren bizipen horren ondorioz, ez? Gaur egun orokorrean komplejo asko dauzkagu kantuaren inguruan, ematen du edo kantatu behar dela Amaia Arteta bezala, ez dakit Amaia den, berdin da, edo bestela ez dela kantatu behar, elkarri farra egiten diogu, zer gaizki kantatzen duzun, zer gaizki kantatzen duzun, eta hori galera handi bat da, ez? Esan dezagun artea edo kultura da bizitzan bizitzeko eta pozik sentitzeko bide bat. Orduan hori esperimentatu alizatarlako gauzak bai, perkusio ikastaren bidez, kantu ikastaren bidez, kantatzaren elkartean. Bertsolaritzarekin ere hori Egin duzu beste proiektu oso polita, por cierto, ez da Amaia, Ainhoa da. Ainhoa. Hori, hasiko naiz bez, bueno, hau ja dago sofriktoa, ez dakit euskera nolazten, sofriktoa. Oso ongi izan duzu, sofrigitua. Komentatu nahi nizuna zen. Hau jarriko utziko dut egiten, eta ensaladarekin. Bai, hasi ensaladarekin, hori egiten den bitartean, bai. Hori, pixkat. Musika eta improvisazioa eta egin duzu ere bai. Lan bat, musikari handi batzukin, barkatuko jazu, baina musikari handi batzukin, eta ari naiz... Kontrakoa. Alberto, Satxa, Aritz... Jarri duzu jazz musikari handi batzuk. Bai, eta Alaz Nontxalo bertxotan ere, hor, aritu zen. Egia da, eta bertxotan zineten Alaz Netazu. Bai, hori da. Eta, karo, zuek bertsolariak jartzen zineten musikara begira edo, eta musikaria jartzen zen dituzten, ez? Pixka bat uztartu zenek? Bai. Hori, emanaldi gutxi egin genituen, baina zoragarria izan zen. Idei hori sortu zen Garezko Euskara Teknikaria Koldo, oso bizia izan da, eta berak ere oso argi eduki du... Koldo? Ezagutzen dugu? Gauzak herrira eraman behar direla moldatuta, eta Alberto herrikoa izaki... Alberto herrikoa da, Garezkoa da. Satxa Hernaniarra? Hernaniarra, eta Aritz Donostiarra. Eta Lazne Itxungua. Bai. Beira, Garezen urtero egiten dute bertso baskaria, eta orduan urte batean bururatu zitzaion horrela Koldori horrela haiei proposatzea. Ni musikateokin nenbienez, doinu batzuk hartu genituen, eta haiei proposatu nizkien. Goiz hortan bertan ensaiatu genuen, ze hauek gizu makina total direla. Eta atera zen, nik uste nire bizitzako saiorik onentsuenetakoa, ez? Improvisatzen, musikariak guri entzuten, publikoa guri entzuten, gora, bera, antzerki pixkat, eta izan zen beste koxka bat, bai? Eta horregon zen koxka handi bat, horreren ikusten, niretzako horregin genuen iraultza izan zen, ohartaraztea oso garrantzitsua zela bertsolariak musika entzutea, noski, hori improvisatzeko, baina oso garrantzitsua zela musikariak ere bertsoak entzutea. Orduan denak elkarrekin bagindu zen ideia... Zendeten konzentratuak erabat orduan. Bai, eta... Bata bestearekin. Bai, eta ideiatan, eta... Kritemate jarriko ditugu, Bai, jarri. Venga. Eta gero zeitugun,
gaur janaria tope izan behar dugu. Bai, hombre, jan. Bai. Oi, jan, jarri. Hori gero. Jatekoarekin pentsatzen ja. Ari naiz Euskal Herriko eiztegi emozionala egiten, eta nola esaten du, nola esaten da Euskal Herrian asko maite zaitut. Asko maite Jan pixka gehiago, jan pixka! Vale. Euskarrekin edo zer gauza, Euskal Herriko eiztegi emozionala. Bueno, Oskar, bai. eta beste kontu bat, azkenaldian, hitz egin duzu, asko gorputzak eta zer esaten duen, eta azkenaldian zabiltza murgildurik erabat, dantzaren munduan, kontaktuaren mundu horretan, orain gainera, etorri berri zara ere bai, beste egonaldi bat egin duzu Katalunian, zure mundu berri honetan, deskubritu zenuen, eta gozatzen ari zara. Bai. Eta ari zara gainera hemengoei ere transmititzen. Bai, beira. Bueno, esperientzia hauek denak oso ederrak izan dira bere hortan, baina iritsi zen momentu bat non motxak gelditzen zitzaizkidan goza batzutan, ez? Bueno, gero DJ ere izan nintzen, musika jartzailea. Orduan hori gau askotan batukadaren bidez eta DJ izatearen bidez oso ederra zen kantu batzu jarritarenak oso pozik ikustea, baina gero bat nintzen ere zepuntutaraino ez zegoen ere halako irekierarik, benetan mugimenduak ere ez ziren oso landuak, baina ze puntutaraino uste genuen pasatzen ari zela eta ze puntutaraino pasatzen zen, bai? Eta ni neu hori ere hasi nintzen, hori lan asko egiten bai, baina ez ongi sentitzen, haserre ere, ze parranda badakigu badela iluntasunaren lekua ere, eta edozein guratzen du hor bere haserrea, eta ezin zaio ezer esan, gauza asko pasatzen dira gauean, ez? Orduan, hilageta hortan, eta ben Lekunberriko Miren Sararegiren bidez, deskubritu nuen, bera dantza integrala sortu du, eta bere lagunekin egiten orduan, haiekin elkartu eta deskubritu nuen zer den goizeko 12 joatea leku batera, proposamen batzuekin, eta den orain, eta aurrera sentitu, nahi duzuna, nola da posible? Goizeko 12 ederkigo saldu, kriston osasuna, jende jator bat elkartu, eta hain ongi pasatu ahal izatea. Eta, hori deskubritu nuen momentutik, lantu nahi dut, eta hemen murgildu nahi dut. Orduan, lan hau dena egiten nuen bitartean, hasi nintzen dantza integraleko formakuntza egiten, gero Rio Abierto deitzen den beste formakuntza bat egin dut, eta kontakt improvisazioa deitzen den beste espazio bat deskubritu dut, eta honekin nago benetan maiten dut. Kontakt improvisazioa dantza bada, non kontaktuaren bidez, improvisatzen diren mugimenduak, badu bere teknika, pixua, egea, dakitzer, baina deitzen diot berbena berria. Berbena berria. Azkeran delako leku batetara joan eta dantzatzea eta elkarrekin harremantzea, bai? Eta gero nire deskubrimenturik handiena izan da, ikutzeko modu asko daudela, alegia, eta gainera defizita handia daukagula ikutzeko sexualitatean, pentsa nola jaio ginen, erabat amari lotuak. Hori da, eta zer behar daukagun gero, eta gero zer behar daukagun, egoteko hor, eta ez dakitzu, baina nabaritzen nuen besarkan zeritzen lagunekin, haiekin ja lasaiago nengoela. Baina ez da zerbait mentala, besarkatzen zara eta, edo, behin oso kurioso zentzen, Lekunberriko lagunak etorri ziren bazkatzera gaintzako elkartera, eta amarekin gero izketan, ze lagun jatorrak, baina hori bai, tontotuta galitzen zarete elkarri besarkatuta, Hori amak esaten zitu. Amak esaten zitan bai. Eta, egia da, badagoelako hor mundu bat, gutxi esploratu duguna, eta oso lotua daukagu eta beldurra ematen digu, sexualitatearekin ematen duelako, izan behar dela ikutu eta zaki zer piztu behar dela, eta ez horrela. Honekin jarraitu behar dugu ere, bai? Igual ur pixka botako diot. Egin nahi duzuna, eginen duguna da pixka bat, falta dena gure kabuz bukatu, eta gero bilduko gara mailan, gure lagunekin berriro. Oso ongi, bikain. Venga, gero gaude, Mentxarte. She don't care. My baby don't care. My baby don't care. My baby don't care. Listo?
Tomatea, intxaurrekin jarri diguzu, nik ez dut bete baino jan. Entxala letxugakin eta bai, baina tomatean ez. Bai, intxaurrak eta gazta, nik uste denarekin doazela. Bai, ez? Doazela. Eta bueno, gaur erosi ditugu, baina hemen gure inguruan asko ditugu bertakoak eta Bai, etxekoak eta... bai, egia. Bai. Probatuko dudana da lehenengo aldiz hau, seitana. Seitan hamburguesa hauek, baina bueno. Oskar, egon gara hitz egiten orain artekoari buruz, orain nola zabiltzan murgildua erabat beste dantzaren kontu honekin eta gerora, non ikusi behar dut Oskar? Bueno, auskal hori. Ni esnatu eta goizero ispiluan ikusten naiz. Bai, orduan zure txera joan behar dut ispilu horretara edo. Bueno, orain nago momentu batean non pausa pixka bat ere behar dudan, hainbeste gauza egin ditut, behar dut pausa pixka bat, baina bueno, pausa behar dut behintzat ez erabat gelditu gabe egoteko, gelditu ez geldituko, baina behar dut denbora pixka bat niretzako ere noski, baina investigatzen jarraituko dut honekin mugimenduarekin, dantza aipatzen dut, baina mugimendua da, bai. Dantza, bueno, bideratu daukagolako zerbait formalagora, ez? Azkenean da, mugimendua bai, nola harremantzen gara elkarrekin, ze herri kultura daukagu, ze jolas egiten ditugu, ba... Aldatu behar duguzu gure... Nik ez dut aldatuko ezer, nik nerea disfrutatzen saiatuko nahi, eta proposamen batzuk ere egingo ditut, ea baliogarriak diren norbaitentzako, bai? Eta zorionezaren ez ikusten Euskal Herrian bagaudela jende asko honen inguruan kezkatzen, ez? Benetan, nola harremandu elkarrekin osasuntsu... Badaukazu, gainera elkarte bat sortua, ez? Daukagu kontaktaren inguruan elkarte bat, gero dantza integralaren inguruan beste bat daukagu, eta gero eskoletako irakasle askok baduia kezka asko, ez? Ikusten da oso lekun berrien egin ditugu Rio Abiertoko praktikak, bertako irakasle batekin bertan egin ditugu, ikasleengan oso mesede handia egin du. Bueno, Hezkuntza tradizional hori alde batera utzi nahieko irakasle horiek gerturatu zaizkizu? Eskolak bestera batera eman nahieko... Batez ere da, ohartu den jendea benetan emozionalki oso gogor gaudela, eta emozioak badutela bere zentzua, ez? Eta zaintza. Gaztetxearen garaian bai mundu aldatu nahi nuen edo nahi genuen, ez? Orain argi ikusi dut nire burua lantzen baldin badut isente dela, eta ez dut arreta jarriko nahi ez duen pertsona horrengan, arreta jarriko dut nahi duen eta elkarlanean aritu daitezkeen jende honekin, ez? Eta zorionez, gero eta gehiago gara Euskal Herrian nahi dugunak, fizikoki, eta bide hemen ikusten da, ez? Zenbateko aberastasuna daukagun, ez? Hau mantendu behar da, neurri batean, nik ez dut uste gutxiagorekin ere nahikoa izango genuke askotan, orduan indarrak merezi du daukagun guzti hau nola orekatu ongi sentitzearekin, harreman osasuntsuak izatearekin, gurekin, gure familiekin, gure herriekin, eta munduarekin, ez? Orduan da, Ze polita. Bueno, nik beti bezala, gonbidatu guztiei bezala, nik eskerrak eman behar dizkizut. Zure leiho hau irekitzeagatik, zure atak zabaltzeagatik, oso gustora aritu naiz, bai? Eraman hauzu beste mundu berri batera, eta jarraituko zaitu, badakizu baiet. Ba, eskerrik asko. Besterik, bai? Gustora aritu zara, azkenean? Leihoak hain harin irekitzeagatik eta haizeari hain fresko pasatzen Vale, aposten naiz. Eta atrebitzeagatik, zeitan aprobatzen. Oraindik ere izasi, Oraindik ere izasi. Damutzeko denbora zaude beti, baina probatzeko ere beti denbora zaude. Ez janen dut eta gustora gainera, zuk egindako. Hau bada gaurko metafora, ez? Badaude mundu berri asko, bueno, agian ez dira ezagutu ditugunak, baina, gauza asko berlatzen, eta, Guazen probatzera. Honegin. Eta zuek badakizue, ez dugu beste pertsonai bat ezagutuko, baina hurrengo saioa berezia izanen da, eginen dugu errepaso azkar bat gure ajuarrero saio honetan egon diren guztiekin, beraz, ez utzi egin, barre egiteko aukera ere izanen dugu eta. Aio. Honegin. A ber, probatuko dugu. Venga. Venga. Banatuko dut.